zaudete munduko artista honenekin batera kantuan egiteko? Kaixo, denoi. Barkatu, baina nik gaur ezin izango dut kantatu. Barkatu. Ze gertatu zain ba, Dutxako xaboia irentzea duk ba? Afoniko nego, motel. Afoniko. Txiribiton, gure txirri romantiko xagok. Eskerrik asko, txiribiton. Ai, bala, ahotsonekin albako dukese baten dut. Hau aberia, lehen gaizki eta orain desastrea. Lasai potxoki, ni logopeda xamarra nauk, foniatro, nik sendatuko diat pitufo ahotxori. Ni ripina, gauza fina. Eman buelta. Makurtu pixka bat. Oindik ere pizkatxo bat gehiago. Hortxe! Orain, gizonak bezala portatuko aiz. Mi rei, lengoa sendatu ez eta orainik okerrago utzi nau. Orain ze botako dituk, ez dul puskarrak, ala puskar estulariak. Espagueti txirriñesa! Nire betiko ezberria birreskuratu dut! Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Egundo que recita la pago dut orain! Gizara joago! Musika! Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Zitu bizian, goitik behera, altan pagora, izerditan, koska hondietan, saltokan abil, korrika noa bidez zapaletan. Txirri, txirri, Chingo, chango, chungo, txirri, txirri, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Ziztu bizian, goitik behera, altan pagora, izerditan, koska hondietan, saltokan abil, korrika noa bidez zapaletan. txirri, txirri, Chingo, chango, chungo, txirri, txirri. chingo, chango, chungo. Chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo,
Mila esker. Aizatxe bezaldiuk gaurire jolasa espergarri horietako bat egin behar. Jolas egitean nahi alduk? Ondo pentsatuta etxegiat, Zergatik? Nire trampasikin horiekin beti galdu iten diat eta. Gaurkoan ez da tramparik egongo. Begira, jokua polita eta erreza izango da. Bai, polita Bata eta besteri galderak egingo dizkiegu, eta erantzunak bai eta ez ezingo dute eduki. Hitz horiek esan gabe. Ez da pentsatu, orduan, txiribitonek nola ezin duen hitz egin, beti irabaziko dik. Ni pentsar. Ez ba, Mirri. Zer esaten ari da? Ikusten, txiribito naiz eta mutua izan, argi eta garbi adierazi dezake baietz eta ezetz. Beraz, jokoan hasiko gira. Ondo argi daukagu, baietz eta ezetz ez daukagula esaten. Hori zintan ez, Beraz, baita ez. galderak egiten hasiko gira. Mirri, listo? Hora! Listo, kalisto! Ea ba, Mirri aldamunduko pailazorik dotorena? Horixe da, mundu osoak hau batez esaten, oiukatzen eta aldarrikatzen duena. Zeusta zenuten, totoan nintzela, Hori esaten joala, ba ez! Ez esan du beraz galdu. Boto. Nik ez diat hori egin, nik ez diat txarrik egin. Nola ez duela gaizki egin? Ez pausin izten, galdetu hartxoi, ikusiko. Bai, noski, galdetuko diegu, ea urtsuak. Mirrik ez esan aldu? Ikusten? Ikusten? Bai. Ikusten dudana da, ikere galdu duala. Urtsoi galdetzerakoan, ez esan dualako. Ba, Mirri, baina horrek ez du balio. Mirri. Ontxo, ez du balio. Tira. Ez di balio? Ez. Ez di balio? Ez. Komprome. Nik ongo diat orain galdera bada. Itxoi miska bat. Txiribiton! Egian da iaizela bale potolo bat, baina oraindik ere potoloagoa? Ikusten. Baietz esan dik, eta beraz, galdu egin dik. Baietz egorik ez du esan Txiribitonek. Akaso esan du Txiribitonek. Bire lagun batek baietz esan dik. Akaso esan du. Beraz, hor ere galdu egin du Mirri. Orain Txiribiton egidaki galdera niri. Ez, epego pelaz, Txiribiton egiten badi galdera, Txiribiton egiten badi galdera, este ba asmatuko. Ez, nik egingo ya. Tira, Txiribiton, utziok, bestela alperrik gaudek hemen. Egida galdera, Mirri. Ez bai eta ez ex. Honekin seguro pikatzen duela. Honekin seguro, Txirri, esalda egia ni baino askarrago aizela? Batzutan. Galdu indu. Bai, izan du. Bai, zutan. Ez. Nik batzutan esan dut. Esan duk bai eta gero batzutan. Ez. Batzutan esan dut. Bai, inoza dela Mirri. Batzutan esan dut. Bakizu zer den hau. Txintxeta bat, ikusiko zuen. Txirri eta Txiribiton. Zer? Nebe zue, jarraituko du jolaz. Nahi baldin badu? Baina baldintza batekin. Ea. Txiribiton, ekarrizak aulki hori. Korri. Zertarak aulkia, Mirri? Txiribitoni galdera ingo xuat, baina etxerita erantzun behar zidak. Etxerita bai oso hondia denez, bestela, komplejatuta usten, komplejatuta. Meldura mateixak, ikusten, etxerita bai, komprome, jarri hemen, itxoin. Txiribiton! Egi alda iaizela munduko bailaxori dotorena, erantzuteko eserin behar duk,
Berki nola, hola. Mirri, hori ez dago batere ondo, Txiribitonek ez du ezezkorik esan. Burua honela mugitu baldin badu izan daik, txintxeta jarri diolako aulkian. Kontxo. Eta zer daki ni jarri ote diodan? Noski jarri diola txintxeta. Seguro ego? Bai. Baina, seguro? Bai. Baina, guzti seguro? Bai. Orduan, txiribitonek bakarrik ez. Ikere galdu duk, bai esan duk eta 3 aldiz gainera! Talo guzti horiek jaten badituk, hipopotamo itxurartuko du. Beraz, hipopotamoaren dantza egingo diagu. Hori da! Urrutiko janean, iluna barraldean, tantana entzutean, animaliak dantzan. Hasieran banan, gero denak taldean, festak giro ederrean, lotxarik ez dagoan. Urrutiko janean, iluna baraldean, tantan entzutean, animaliak dantzan. Urrutiko janean, iluna barraldean, tantana entzutean, animaliak dantzan. Urrutiko janean, iluna barraldean, tantana entzutean, animaliak dantzan. Herri no, herri no, zeroa. Komedia asmatu diat, Jaime. Gaur ez diat kolpez dorrik emango. Txirri eta txiribitori, esango zinet, katarru batek harrapatu nahuela, eta oso gaso nahuela. Eta hori egongo nauzila zela saietzan da. Kaixo lagunok, iepa, zer moduz, hau da, alproja, hau benetako bat. Hemen xetorrak txiribiton, txiribiton. Kaixo txibiton? Gero arte, Jaime. Gero arte.
Txiribiton... Azte baixona, güey. Txiribiton, gaur, ezin diat lanik egin. Katarruak harrapatu nago eta jota neok. Iketa txirrikin barko usue bakarrik. Ikeix? Zeratik eix. Errenagoela? Kontxo, ez diat inoiz hipopotamo erren egiguzik. Orduan txirrikin berko dik bakarrik lan, kajua. Kaixo, Mirri eta Txiribiton, ze, lanerako prest? Txirri, ezin diagu. Txiribiton errenka zebilek, begira, kolpetzar bat hartu dik nun bai, eta ni katarro batek harrapatu na. Ezin diagu lanik egin, gaur jai. Mirri eta Txiribiton, gaixoa. Bai. Ezin duzu lanik egin Ezin beraz, diagu. Ba, gaixo bazarete, sendakile bat ekarri beharko dizuet? Txirri, ez dugula sendak. Ikusten egi kulpagatik. Nork agindu dira errenaren aiteko. Kontxo. Auskalo sendakileka. Katarruna egiteko xan? Hola. Homo sendakileka. Jari. Mirri, Txiribiton, hemen duzu sendakile. Ai. Da honek hemen dauka. Hartu erraza fuerte. Berriz. Bueno. Oso grabe algaude. Bai, zuena oso larria da, Bakoitzak harritzazue pastilla hauek, eta 15 egunean, ez, 15 egunean lan doblea egin beharko duzute. Horrela izardia ondo botatzeko. Lan bikoitzak erregula. Bai. Baina aizu mediko jauna, esan dago beste biderik gu sendatzeko lan bikoitza egin beharrean. Ba, pastillak nahi ez badituzute, begira, injekzioa. Kaixo, Javier Agirre, Arratsaldeon. hor dugu gure sendagilea. Eta ez dugu Mirri eta Txiribiton sendatzera bakarrik ekarri. Baizik eta Javier Agirrek argitaratu berriak ditu 2 liburu. Osasun bideak izeneko 2 liburu. Esei guzu, Javier, zertarako? Zer diote liburu hauek? Ba, liburu hauek osasunari buruz hitz egiten dute. Lehenengoa osasun bideak izango litzateke oro har jende guztiari zuzendua, eta bigarrena da gehien bat umei pediatriari zuzendua. Eta, esei guzu, liburu hauek jarraituz baldago bizitza osasuntsuago bat eramaterik. Bueno, liburu hauek lagundu egiten dute. Liburuan esaten dena eginez bakarrik ez, baina bestelako neurriak hartzen baldin badira, ba lagundu egiten dute bizitza osasungarri bat eramaten. Eta jendeak orokorki eramate aldu honelako bizitza osasungarririk ontaz baliatuz eta bestelako aholkuetaz baliatuz. Ba ez beti, batzutan bai eta beste batzutan ez. Denetik dago. Aizu, Javier, eta nori zuzendua daude bati bat liburu zoragarriak oso polita baitira gainera? Bueno, bata jende guztiarentzako egina edo asmo horrekin egina dago. Eta bestea, pediatriari buruzkoa gehien bat umei. Eta bide batez, umeekin aritzen diren maisuak, andereñoak eta noski gurasoentzat. Gurasoen. Aurrenentzat ez, noski. Ez, aurrentzat. Irakurtzen ez baitakite. Eta irakurtzen diodanez, medikuak nahiko gatxak izaten zerate hitz egiten eta irakurtzen zuen gaietaz. Zemuzkoak dira, irakurtzeko atseginak dira? Bai, saiatu naiz liburuak atseginak eta batez ere errezak edonor ulertzeko modukoak egiten. Salgai daude dagoen dagoeneko? Bai, salgai daude. Euskal Herri guztian, Bai, noski? Euskal Herri guztian. Aizu, Javier, gauza bat galdetu lenizuke. Bai, zer. Mirri eta Txiribitoni eman dizkiezu pastilla batzu. Bai. Zertarako ziran? Ba, pastilla horiek ziran kakalarria eragiteko. Honezkero gure Mirri eta Txiribiton kakazarretan murgildurik egongo dira. Kakakaleaz nator errenteriatik, 4 kuarto eman nituen egiteagatik. Hau dugu morea, utzi alde batera saldu jendea.
Horra mama osaba alegratu beti, kakakaoan egin dute darreta lodi. Gorputzetik libratzen hasi naiz bastante, oetik jaiki eta orina da bete. Gure gazteak pozak erotu nahiean, ikusi dutelako kaka orinalean. Inore egiten bada hitz hauekin nazka, bere belarri biak itxitzea dauka. Beak egin arren irria rafarra, fueran bokordoa eta bibak kakazarra. Bibak kakazarra. Ai, jopelas eta jopelas. Donostia maitia. Ez duzue sinistuko zer gertatu den. Babarrun jale honek otartekoa lapurtu dio. Nori? Txiribiton txuleta jaleari, ai ama! Ne, gaizki hasi gaituke, oso gaizki! Eta seguro eski hau okerra abokatuko da, katastrofikamente! Gozea neukan, irek goze pandemiko horrek larazo larrian sartu gaitu. Jopelas, eta potolontzi hori enteatzen bada, txiribiton xarra enteratzen baldin bada, gureak egindik, akabo! Ale, eskuta gaitezen, berandu izan baino lehen. Hori, gu eskutatu ingo gana, baina txuletaman eta bere lagunak asaltzen badira, ojo, ez esan gu nun gauden, Entzun duzue? Zuek iso, iso! Ale, venga, guazen, ala, zuen eskuta. Mikel iso, Hombre, velas. Corre. Donostia bilotzekua. Ez duzue sinetxiko zer gertatu den. Txiribiton Junior babarrun jale horrek otarteko bat lapurtu du. Eta nori lapurtu dio otartekoa? Txiribiton txuleta jaleari. Gure txiribiton txuleta jale giztajoa. Ene, harrapatzen dugunean, hau ekatonbea izango da, Begira nola dagoen gure potxokoa, ze triste dagoen. Lase. Tira, ea. Lokalizatu behar ditugu hiru alproja horiek, bide batez, birreskuratzen dugun otartekoa, Lasai, ni detektibe zorrotza nau. Fidatu nire intuizioa, seguru hortxe sartu direla, Guazemak! Guazen!
Aizue. Hiru kaskajorek gure bilari aldira. Pilas, aizue, eta aserre daude? Pilas, seguro txiribiton txuleton aserrena dagoela. Baldakizuen nun sartu diren. Hor sartu dira. Noski, hor eskutatuko gara. Badakizue, zuek isilik egon, iso, txiton, dena. Isilik, bai? Korri. Azkar. Uy. Ai. Arrastorik ez, txibiton. Arrastorik ere ez, zeo. Eta ogitartekoaren arrastorik ere ez. Basakila, oioko, egin kaso nire talentuari. Seguru, hor diskutatu direla. Hor korretan? Bai! Bai. Xo. Errapatzen ditu. Aizue. Hiru kaskajoriek gure bilari dira oraindik. Eta oso aserre daude, ezta? Baina pixka bat aserre, ala oso aserre. Pilas. Nun daude, jo, Pilas. Han daude. Bai, seguru? Guazen bestaldera. Zuek iso, badakizue iso, denak. Korri, txiton, korri, askar. Esfumatu egin dira. Esfumatu, lurrindu, eskakeatu. Eta otartekoa ere bai. Bale. Zer, txibiton? Bai. Hemen ere. Erdian. Noski! Xo! Erdian, noaren errapatuko ditu. Bai, erdi harrapatu behar ditziau, bai. Ai, ama. Urbiltzen ari zaizkigu. Deabru horien atxa sentitzen du lepo gainean iaia. Aizue, eskapada galanta egiteko, zuen laguntza behar dugu, Hori da. Ez esan inola ere, nun eskutatzen garen, Entzun duzue? Zuek ere bai, eta gurasoek ere bai, iso, denak denok. isilik, Korri, ai ama, nago jungo gara, hor, Ez, birri, ara. Mirri, txiribiton, gure ikerketa kriminalistikoa desastre hutsa izan da. Mira, garzonek eluke okerro egingo. Ea, zuen laguntza beharko dugu, kasu hau argitzeko, ea? Xo. Ea, mesedez, zuek baldakizue non sartu diren gure fotokopia purrustariak? Bai, bien, orduan. Non sartu dira? Hango aldean? Non? Noski. Hango aldia. Han esan duzue. Hango parte, antziatu izu. Han. Ea, guazen, begira ezan. Antzi. Hemen inorretzego. Inorrez dago. Donostiar gezurteroak. Donostiar enkubridoreak. Horrexe, bai. Korru galanta sartu diguzue, Zuek zaudete, beraiekin konpintxatuta. Zaudete. Hau frakasua, Zaudete. Baina, urrengo batean, enaiz zuekin fiatuko, Sekulan xantan enaiz berriz, zuekin fiatuko. Eserez, gaizki ulertu bat izango zen. Ea, zuek baldakizuen non dauden, meserez. Egiko bat.
Eme! Orain, argi baino argiago xagoz, atzekaldeko horretan, sartu ditu, arrapatengo ditiaguz. Elas. Donostiar pamparroiak! Donostiar pista faltsu emaleak! Hori. Enuen nik hau zuengandik espero. Hau da etika falta. Hau da jatortasun falta. Baina enuen espero nik guztiz decepzionatu egin hau zuen Donostiarrak. Zer? Taktika militarra debili bihar dugu. Noski! Sakabaneketaren taktika nola etzain denago bururatu niri. Xo! Bakoitza batera. Ea. Orain. Ea. Ziep. Hemen inorrez. Apenas. Nastik elastik. Ez delinkuenterik, ez da otartekorik ere. Hemen. Bai, nor da? Txiriton, barkatu, baina orain txistago inorretxean. Se siente. Baina... I, Caifás, deskuidoan, ez du ogitarteko baten inguruan informazio privilegiaturik izango? Txirri Junior talentosoa. Txirri Junior prestua. Nire odolaren odol. Nire aragiaren aragi. Zintzotasun eta jatortasunaren eredua izen hori, ator. Atorrona, irebi lagun kaskamelon hoiekin. Gilas, bai, Tori, bai? Hau nire kontu, Hau nire kontu. Txirri, zure diskurtsoak unkitu egin nau. Bai, benetan, Bai, benetan batez ere, odolaren odol, eta aragiaren aragi pasarte hori biribila iruditu, bai. Konpromesua eta jatortasunaren ereduarena ere ez du gaizki egon, Egia da, gustatu zait ukitu melodramatikoa. Ze polita, Txiriton. Guri ere kaskamelon deitu ziguteke. Kaskamelon? Bai, kaskamelon deitu zaituztet, kaskamelon hutsak zaretelako zuek irura! Hombre! Ai... Donostia bilotzekua, barkatu ikuskizun tamalgarri hau, baina benetan Txirri, Mirri eta Txiribiton Junior tunante hutsak dira. Tira, Txirri, eta gu ere bai, konpai, Txirri, Mirri eta Txiribiton benetakoak ere bai! Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Shanti, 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 chiribi, chiribitero. Shanti, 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 chiribi, chiribiton.
resta txiribiton. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Txinpon entzun zazue nire izena, nire da munduko guapoena. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Txinpon. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Txinpon. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Xanti, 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 txiribitero. Xanti, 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 txiribiton. Txinpon. Ira, ekarri kontuz. Torri, poliki, kontuz. Ja, aurrexiago. Torri ona ekarri, hori da. Ekarri, hortxe. Poliki, kontuz. Primeran. Bela, si beti nagusita gu beti morroi. Ta? Ze? Mozolo eta potolo? Trasteak hemen utzi behar dituzu, Eta xe nahi duk, kutsa zistrinoiekin eitea ba. Pixako dorrea edo. Imposiblea. Horixe, gainera txiribiton oporretan xauk. Eta ni greban. Juerga general! Baldarra zarete beretan, mirri eta txibiton, baldarrak. Tira, nik bakarrik, neronek bakarrik egingo dut, tontor bakarra, doktorea, artistikoa. Baina ze gertatu da hemen? Hemen, hiru tontor daude, eta gainera era txikia da. Idea? Bosa jola nire tontorrak? Nirea bai txikia? Minimalista! Trampa! Mirrita txiririton nahikoa da. Tira, hau elkarlanean egin behar dugu. Elkarlanean dondor bakar eta polita egin behar dugu. Beraz, neonik hasiko naiz. Horrek jarraitzak. Bai. Mirri meserez. Txiribiton potolon! Astak irtenak, hau kalapita! Kontxo, ziur nago, txinatik ere entzuko zutela, egin dugun arazo barregarri honen oihartzuna.
esan, errepikan haizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Gure burura etorrita esan, errepikan haizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Laran lara, laran lara, laran lara, laran lara, laran laran lara, laran lara, laran lara, laran lara. Bizkarreten azten bagatuk, nire txoixo tarteko hori ez dugu inoiz aurkituko. Deskuiduan ez duan meriendatuko eta orain ahaztu, ez da? Entzun? Uau! Oixo, txiribiton! Discovery espazientzuaren txutxua dirudi. Arrano pola, nor karraio lapurtuko zuen zorioneko otarteko hori, Mirri, zer duk hori, Zer da hori? Euskal Nortasun agiria, edo astoak gidatzeko baimena, auskalo! Gezurra! Txiribitonen lukain kauan hori. Ni pentsar, lukainka hori bakarritxegoan, ume surtz, beraz, esuen txiribitonena, eta gainera, inorena izatekotan, idea izango guen. Nirea? Zergatik nirea? Txartelean, argi asko jartzen dik, osagarri nagusia, txirri okela. Txerri okela jartzen du hor, txerri eta ez txirri. Txirri, txorri edo txurri, familia bereko lengusuak denak. Ogia? Ojo, ogia ez, ni paidazo moñoño esateaz gain, egia salea ere banaiz, ez dut inoiz gezurrik esaten. Ta ogia lapurtu izan manu, bere ala itortuko nizueken.
laguna euskorra ez benetan, Mirri. Baina oraingoan ez aiz irearekin aterako. Juanita Kukurruku detektibe apartak argituko du misterioa. Juanita Kokorikorrek bere itzela ere zigek aurkituko. Ia gorrekin. Juanita Kukurruku detektibe aparta? Bai, txirri naiz. Bai, txirri lerdo eta plastamaria, bai. Begira, zure beharra daukagu, munduan inoiz eman den misteriorik misteriotsuena argitzeko. Zatoz, bai. Mil esker. Ikusiko duzue, Juanita detektibe apartak argituko du misterio hau. Emakume honek oso begi ona baitauka. Oso ona! Kaixo, txirri! Oso dotore ikusten zaitut, Bai oso bizta ona zaukak, Txirriko koloa, farola itxuzi horrekin naiztu du. Juanita Kukurruku andere txit ederra. Ni naiz txirri, ni! Eta hemen nago! Hau deskuidoa. Banengoen bani, argalduta ikusten zintu dala. Tira, aldez aurretik mil esker zuona etorritzerarako. Arazo bat daukagu, misterio bat daukagu. Txiribitoni ogia ebatzi diote. Eta lapurraren bila gabiltza. Eta zertarako nahi duzuen lapurra bilatu? Ogia aurkitu eta listo! Baina nola esango nuke ore eta errespeto kontu bada. Uste dugu lapurra Mirri dela. Bueno, orduan nire asmakizun supersonikoa erabili beharko dugu, Gure susmagarri nagusia itaunketan lekuan dago, beraz, zu, txirri, eseri zure lekuan. Stop eta stop. Oraindik ez baitu telebaki non jarriko naizen. Ez dakit, ba... Ja, uste dut, bizta hobea dagoela, ez da? Niri horrelako kaskoa jarrita, txirri buru handi horri, lapiko handi baiari beharko dio, txiribiton. Beno, denok prest? Bai. Egia erantzuten baduzue, argi berdea piztuko da, argi, Eta gezurra erantzuten baduzue, gorria ikusiko duzue. Eta erantzuten espadugu? Beno ba, zure txanda. Nola duzu izena, txirri? Txirri.
izena? Brad Pitt! Super Mirri! Orain zeure txanda, Txirri. Zenbat urte dituzu? 15! Tira, barkatu. 25! Hogeita hamar! Hogeita hamabost, tira, hogeita hamabost, eta zer, hogeita hamabost! Zer horik ez, haizuet. Hogeita hamabost, kosko bilo bakoitzean. Ea, Mirri, zure txanda. Zenbat dira? 2 gehi 2. 2 gehi 2 zenbat diren? Bai. Oso galdera erresa. 2 gehi 2 alegia 2 eta 2, bat eta 2, eta bat eta 2. Nola nahi duzu, dezimalekin egitea? Zer, betiko 2 eta 2 edo nahi hau duzu matematika modernoetan. 2 eta 2, batira, matematiko ospetsu guztiak ez datoz bat, baina gutxi gura berak gehienak ola ospetsuenak, uste dute 2 eta 2, 6 direla! Aupa Einstein! Abai, ni Einstein, hil nor raiz ba, Perro Miguel Etxenike 35 urtekin. Ni enaiz Etxenike ez, baina nire ikasketak Harvardko unibertsitatean egin ditut. Gezurra! Harvarden ez, esan nahi nuen, Deustuko unibertsitatean. Tira, Mondragon unibertsitatean. Tira, andereño Mari Carmenen ikastolan ikasi nuen, eta gainera korrespondentziaz. Argi xago, garunak ere korrespondentziaz bializizkiaten. Juanita, zergatik ez diozu egiten behingoatik interesatzen zaiguna galdera, kontxo! Beno, ondo da. Ea, Mirri, zure txanda. Zuk ostu duzu Txiribitonen ogia? Txiribitonen ogia? Bai. Nik lapurtu? Bai. Eta zertarako lapurtu behar nuen nik Txiribitonen ogia, ez da? Erantzun favorez. Orain erantzutean nahi hau duzu? Bai! Baina orain, ala orain gero esan nahi dut, orain aldi baldintzatua edo potentzialean. Orain! Ba, ez, ni pentsat, nik ez dut lapurtu Txiribitonen ogia. Ai, Mirri! Bai, Mirri, bai. Ai, libertadia zuinen den ederra. Eta ilargia ere bai, Bai, horixe, ilargia mandrea. Ilargia mandrea, zer modu xabiltza, gu hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, gauez nire ritmoan egizue dantzan.
ritzekoa, burugabe arroak, eunez nire ritmoan egizue dantzan. Aizuen eskamutilok, ikusi alduzue arkakuso txiki bihurri zirikazaile bat hemen bueltaka? Seguru ez duzuela gure mirri ikusi? Txiribiton, berriro ere, adarra joztigu tipo honek. Baina benetan gaiztoa da, Guri ona etorri erazi eta bera ez da etortzen. Zirikatzaile profesionala da. Profesionala! Zirikatzaile profesionala, boxeolari profesionala, Ni boxeolaria nauk, Ez atxeria, Lagunok! Adiskideok! Euskaldun zintzoak eta horri zintzoak ezaretenak! Zuekin, Santurtziko urakana! Non dago makinista kaiku hori, Instant batean kenduko dizkionik, Txantzetan aritzeko gogoak, Mirri, egia esan, nik boxeolari itxura baino, sardinera itxura ikusten diat. Iso, konxentatu inbiar dietet, konxentatu inbiar dietet. Pepitxo giztara joa, kotxadua. Honekin ez dik zer egiterik. Baina, Mirri, hain aizi pelma, kargante eta plomoa, ziur nago pixu astunetako erregea izela. Astunen eta kandantxun ere ederki ezautzen naiteke. Ainguru haietan, Pirineoetako hartza deitzen ziate. Hartza, bai, Gamil deitzen. Aizak, eta hain borrokalari finia eta indartsua eta izenez, zetik ez dituk neurketak ire tamainako batekin egiten? Adibidez, txirbitonekin, Tira ba. Aurreta gazte, senarreta emazte, gaur trikitraka trikitroneko geltokian, boxeo jaialdi hitzela izango dugu. Pirineetako hartza, Euskal Herriko basapiztiaren aurka! Ados, baina bi baldintzekin, Bai,
Bata, Txiribitonek galdu egingo dik goiti bera. Eta bigarrena, nik Aixa irabaziko zibat, Entzun alduk, Basa piztia baboli horrek, Zer? Zer? Euskal Herriko tipula! Hori izen lerdoa, Euskal Herriko tipula. Baina, Txiribiton zergatik aukeratu duk izen hori tipula? Ni negarrez utziko nahuala? Ni negarrez? Ai. Barrez lertuko nahu, gaitu aldua bolio? Barrez! Tira, dena erabakia zego. Orain guazen gauzak ondo anteratu, ni izango naiz eta epailea. Guazen! Aktu baino lehen, Pedro Mari Goikoetxea gonbidatu dut gaur, Ea horrela bere zaiolako fitxatzen naue! Boseo izarra, superberri! Ea lagunak, ea. Urrena kantatu behar dugun kantuaren protagonista, nola du izena? Nola du izena? Ba, hoize bera, Jose! Pepe ere esaten diote batzuk, baina Jose, primeran, erantzun zuzena. Eta nongoa da, Jose hori? Baina ona, Mondragoikoa. Primeran, erantzun egokia, Mirri eta Txiribiton. Beraz, ze kantutaz ari gara? Hoize, Jose Miguelen batelan, txitxarrua eta berdela. Ez, motellak, ez. Ez, babolio, ez. Jose Mondragon. Jose Mondragon da aukeratu dudan kantuaren izena. Jose Mondragon. Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuliano. berrogeta mar erraldez Zerbait gutxiago, erratako pisu eta monona pixaturik dao. Ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuliano. anaiari bialdu notxan Erregalu mortzila, Espainiako ipatuta monona, handabil mutila. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuliano. surmintzeta belarrixak Ondo gordetako, auzoko gentientza monona, San Cristobaletako. Ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuliano. Santurtziarrak, Bizkaitarrak, Euskaldun guztiak, gaur hemen Santurtziko Zerante Zantzokian ikuskizun mundiala izango duzue. Bi adiskideen arteko borroka! Inoiz ikusi alduzu horrelakorik? Egi esan, borroka egiteak ez du ezertarako balio, eta oraindik gutxiago adiskideen artean baldin bada. Baina, Mirri eta Txiribitonek justu kontrakoa uste dute. Beraz, saiatu nahi zaiei esaten, baina ez dute amore eman. Beraz, gaurko borrokaleriei derika hasiko naiz. Etor dabila lehenengo borrokalaria! Ambotoko txingurria! Txingurrien erregea!
entxoak bezain zirikatzaile eta harina, zuekin Mirri Bihurria! Mirri, barka baina, azkeneko aldiz esango diat, ondo pentsatu, benetan jarraitu behar duk borrokaren kontu honekin? Itxo, txiribitone urtzeko amorratzen neok, Amorratzen neok, Hemen bina duk, baina esku honekin ezin duk gozeatu, kitxo, bukatu da boxeo. Igual duk, sur puntanekin egurtuko diat hasta pistolari, hoxe. Zaiok etortzeko txibitoni, bizko, etortzeko. Jaun Andreo! Zuekin, Pagasarriko basa piztia! Bazter guztietan jendeak beldurtzen dituena! Zuekin, zuen aurrean, dun zugar txiribiton! Musu ematean nahi? Baina egin zertara etorri izona. Borrokan egitera edo ligatzera. Mirri, txiribitonek agurtu nahi hau, lege honeko kirolariek egiten duten bezala, agurtu. Tira, lege honeko agurra baldin bada, konforme, baina zede gustatzen, Ja, ba. Trampa, denok ikusi duzu, Ikusi aldu nolako amarru egin duen txibiton alproja honek, melontzi honek, Ni nauk irabazlea absolutua, Trampa induelako, bai, irabazlea, Mirri, hasi oraindik ez gera hasita ja, garaikia izela ospatzen, mesedez, Mirri. Txapelduna izateko, lehendabizi zerbait egin beharra dago, eta ez duk oraindik deus egin. Beraz, az gaitezen, lehen baiden borroka egiten, behar baduzuen. Zer? Eskunarruak, baina non utzi dituk eskunarruak altza hundi? Lasai. Ni bada espada ere bi pare karri ditiat txiribiton, nahi baduk, hortxe utzi ditiat eskunarroiek iretzat. Tira. Listo? Ea ba. Nik lagunduko diat eskunarruak jartzen, txiribiton. Ea, hau hemen. Hemen bai. Eta hau hemen. Ikusteko izango da. Hori da. Prest altzaudete, Mirri eta txiribiton? Mirri beti prest. Bai, tira ba. Nik esatean hasiko zerate borrokan. 1, 2 eta 3! Hemen ditugu bi borrokalariak aurrez aurre. Mirri zirikatzailea, Mirri bizia, Mirri harina. Bestalde, txundituta gaude txiribitonen gorpuzkerarekin. Hori da indarra, hori da sasoia! Nor da hemen txapelduna, txiribiton? Wow! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Sentitzen dira txiribiton, baina asaltoa bukatu da. Badakit motza izan dela, bai? Oso motza izan da, baina erlojuak adierazi badu. Tira, eseria di, lastima, txiribitonek puntuan zeukan orain eta. Beno, baina borrokalariak hor daude atseden hartuta, biak berriro ere hasteko prest? Bai, ea ba, nik esatean, 1,
2 eta 3! Hemen dugu Mirri Eltxoa, zirikatzaile eta bizia. Eta hemen dugu Txiribiton lehoia elefantea, Euskal Basurdeen amesgaiztoa. Bat, bi, lau, sei, zortzi, behar. Bukatu da asaltoa! Badakit aurre azkar xamarra izan dela, zer? Trampa egin aldi? Trampa egin du? Irakurtzak arautegia, Hemen denak balio dik, Boxeoa jende inteligentearentzako kirola duk, Tira, Txiribiton hartu atxedena, horren hasiko gera eta 3. asaltoarekin. Borrokalariak prest daude atxeden hartuta eta astera doa 3. asaltoa. Gogorrena, garrantzitsuena, azkena! 1, 2 eta 3! Hemen ditugu berriro ere aurrez aurre. Aurrez aurre baino bata bestearen atzetik. Honek boxeo konbatea baino cross karrera dirudi. Hor dira Mirri eta Txiribiton dun. Stop! Txiribiton, stop, Beste aldera tokatzen dugu. Ederra egin duk, basurdea, Akatu induk, Boxeo federazioak, Lizentzia kenduko dik, eta ni izango nauk, garaile absolutua, erridikulo galanta egin duk. Bai, erridikuloa. Ez duk inoiz erridikuloa egiten? Erridikuloa eskulo osoa. Ikusiko duzue. Oso osoa. Txiribiton! Kalzontzillo itxusiak, munduko itxusiak. Ipurdi ere xatarra, Lagunok, adiskideok, betiko, nire bihotzeko lagunok ikusten duzue, etzairi gabe geratu naiz, Txirrizpio loseko dago, eta Txiribiton hor joan da, xaguko kildu baten antzera, beraz? Mirri da garaile erabatekoa! Txapelduna! Irabazle absolutua! Baina, zeitzen dukik hemen oraindik ere dantzan? Ik txikituta egon beharko ukek eta... Eta non dago Txiribiton gainera? Txiribitonek hanka indik, sekulako egurra eman zioat eta hanka indik. Seguru? Bai. Izugarrizko erdikulua indik. Ezta? Bai. Baiet. Bai. Izugarria egin du. Kostatzen zait sinistea, baina ala dirudi, ikirabazi duela. Ze egingo dugu ba? Orduan, irabazleak sei ematen du beti, saria eta kasu honetan, sari espeziala, Tira! Etor dadila orduan, sari banatzailea! Miss Santurtzi 2003! Miss
Tira, oso ondo, mi santurtzi, Bitxurri. jarri ozu gerrikoa eta txapela gure txapeldunari. Baduzu afaldetzeko planik, Gonbidatzen manauzu, gustura joango naiz, Eta txapela, txapelduna! Baina, Oso ondo egon naiz, señorita. Señorita, xemiz, eta zozo gortau txiribiton du! Itxoin bizka bat. Hemen, oraindik ez duk sari banaketa amaitu. Important dena falta du, bandera banaketa alproja bikotea. Mirri, Lagunok, gustatu altzaizue Mir eta Txiribitonen boxera kustaldia? Bai? Goiko makia, ze sartako eman dion Txiribitonen Mirriri. Eta Mirrik Txirriri, pum-pam, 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 pum-pam. Pepillo, zirraragarria izan da, Bai, ikaragarria. Ui, biztan dago boxeoa asko atsegin duzula, Bai, batez ere borroka bukatzen denean. Baina zergatik handiozu hori, Txirrimir eta Txiribitoni etzai asko gustatu nire broma. Enuke nahi 3 absurde horekin topatzea. Eskerrak atxeden hartzen egongo diren. Sanson patetiko horiek oran etzanda egongo dira. Poit eginda, puskatu da, zisko eginda, lur jota, porro eginda, mugitu ezin. Pepillo, kontuz, Lasai, Zipriana, ez tezkatu. Oiru horiek buruan txatzerako urte bete pasako da. Zezenaren indarra baino, arkakusoaren inteligentzia daukate horiek. Zoologikoan zerratu barko lituzkene. Pepillo! Tximu kuadrilla! Azo irukotea. Tximu txikia, txinpanze itxusia, eta gorila zatarra. Patetiko dira, barregarriak. Felipe, piztu motorrak Patagoniara goaz! Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Nekatxe bai baten dira mandalinara, santuari eskatzera xena romana, komenit banda. Santuak esaten die buruarekin ez, zergatik lehenago akordatu ez, orain bat erez. Bat eta 2, 3, 4 eta 5, 10 gehiago dira 15. Bat eta 2, 3, 4 eta 5, 10 gehiago dira 15. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe,